hemen nabil zuzenean lanean, ez dakit nork erabaki zuen, baina marrazkilario dedikatoria bat egiterakoan ezin dugu besterik gabe, ez dakit norentzako ipini, behar dugu marrazkitxo bat, beraz lan pixka bat egitea tokatzen zaigu gaur. Zuzenean marrazteko ez dakat presio berezirikan, agian hasieran bai, tokatu izan zitzaidanean horrela zuzeneko marrazketa saioetan parte hartzea, zen pixkat presioa, baina gaur egun gero eta veteranoagoa gara, beraz, gero eta presio gutxiago. Badauka gauza bat marrazten jakiteak, hobeto edo okerrago, eta da, jende gehienak ez dakienez, gaizki egindakoa ere pixkat magia ditzen zaiola ikustean nola joaten den sortzen ezer-ezetikan, beraz alde horretatik presio gutxi. Esango nuke, baiez, gero eta pixu handiago daukala komikiak euskal literaturan, gutxienez azkenengo urteetan, badirudi gorakada batean gaudela, seguruenik izango da, Xabiroi komiki aldizkariak egiten duen lan finaren gatikan, eta ari direlako argitaletxe berriak sortzen, badirudi pixkanaka sektorea ari dela pizten, eta autoren partetik behintzat ari gara indarra egiten, ea orain irakurleek erantzuten duten. Prehistorikoak garenok, bai, garai batean, liburuaren kontzeptu klasikoa, liburu bat marrazkiri gabea, ez? Liburu serioa edo transcendentea, eta nik uste gero eta gehiago egiten direla esperimentuak, irudiak, nik uste gero eta garrantzia handiago duela. Eta horrek badu bere isla, eta gure honetan ere bai, nik uste gure lana prestigiatzeko ere bai, gero eta gehiago. Ja, ilustrazioa ez da bakarrik aurrentzako zerbait da letra iren sarazteko, nio da, beste mezu bat eta beste bilakaera bat. Geneukan, barkatu, apustu egin behar genula irakurzaletasuna batez ere sustatzeko, adin guztietan eta gustu guztientzako. Eta argi dago, datuak horrela erakusten dute, manga oso indarrean dago mundu mailan, baina baita ere Euskal Herrian, eta mangazale euskaldun pila bat dago, eta baina arte ez zeukaten aukerarik euskeraz irakurtzeko. Bai, apustua primeran atere da, esango nuke oso ondo atera dela, arrakastatxo izan da aurtengo kanpaina, eta bai, apustu horren alde gaude eta jarraituko dugu. Nire ustez, bai, pizkanaka, komiki da narratiboa beste hizkuntza, orduan merezi du lekutxoa. Bai, eta Euskal Herrian komikilariak emakumea astiro egiten ari dugu gara gure lekutxoa, baina da errebindikazioa da, edo zen. Orduan, bai, astiro bai.